Urtarrilaren 7an ospatu zen udaletxeko batzarrean 2020ko presupuestoak onartu ziren. Esaten zuten zenbait partida handitu dituztela area beraientzako garrantzitsua diren area batzuetan. Area hauetako bat garapen jasangarrikoa izan zen. Bertan, beraiek esan zutenez, 150.000 euroko igoera dago. Ez ziguten ere esan da nondik datozen 150.000 euro hauek. Eta zehazki, datoz zeren txakurtegi municipaleko presupuestoa edo bertara bideratutako 200.000 euroak sartu dituzte oraingoan area honen barruan. Eta beste urte batzuetan area honetatik kanpo egon dira. Truko hau, nolabait esatearren, ja erabili du Eusko Jaurlaritzak edo Gasteizko gobernuak Gasteizko parlamentuan. Gure Bilduko kideek salatu zuten bezala. Orduan, abiadura handiko trenarako bideratutako presupuestoa gastu berde bezala sartu zuten. Laburbilduz, momentu honetan zeinan ekologismoa oso garrantzitsua den gizartearen zati handi batentzako konturatzen ari gerako bizi dugun krisi klimatikoa erreala dela eta gure bizitzetan inpaktu edukiko duela, eta gainera Barakaldoko bezalako herri batean zeinan adibide bakarra jartzeagatik oso arazo garrantzitsua daukagu Lindanoaren kutsadura dela medio, Barakaldoko udal gobernuak erabakitzen duena da garapen jasangarrirako presupuesto osoaren 0,47 bideratzea. Eta gainera horrekin batea erabaki duena da guk aurkeztutako emendakin guztiak garapen jasangarriaren barruan diru gehiago edo partida gehiago sartzeko gure emendakin guztiak atzera botatzea.